Beno, Jon Oriozola, Euskadi Murias taldeko managerra, atzo sorpresa pixkatekin hartu genuen, espero genuen albiste bat, Euskadi Fundazioa eta Euskadi Murias etxeiten nahi diala talde indartsu bat, talde euskaldun indartsu bat sortzeko. Zer kontatu aldi guzu? Bueno, nik azkenean pixka bat badago beste jende bat hori egiten ez, talde barruan, eta benetan, bueno, niretzat pozgarria da. Hori bide ona eramatia, zeren uste dut Euskal Txirrindularitza oso ona dela. Eta gure asmo hori da, ez? Pixka bat indarra batu, eta sendotu, hemen dagoen proiektu bat, zeren azkenean hori da helburua, ez? Proiektu sendo bat egitea eta etorkizun handikoa. Imaginatzet, erreferentea beti berdina dela, Euskaltel Euskadi. Bueno, beti, nian egon nintzen eta gure helburua hori da, ez? Jakinda, bueno, ze garen eta herrialde txikia izan da, gure helburua beti izan dugu moduan, ez? Nortasun horrekin eta gauzak ondo egiten, baina jakinda agian World Tourreko aurrekontu handi horretara ezin garela iritsi, ez? Orduan guk beste balore batzuk daukagu eta balore horreik erakustia da gure indarra eta gure helburua. Hala ere, kontinental profesional mailan gauza handiak egin daitezke eta baita ere munduko lasterketarik hoberenetan parte hartzea eta batez ere hoberenean, turrean. Bai, hortan gabitz, ez? Bigarren urtean ja egotea Espainiako itzuli baten eta etapa erregina irabaztea horrek adierazten da posible dela. Aurten fletxare egingo dugu, orduan, nik uste dut bidea irekita dagoela eta bain laguntza behar dugu bide hau sendotzeko. Eta ze erantzun jaso duzu Euskadi Fundaziotik? Bueno, esate dizut, pixka bat nikoen zentrauta nago taldea ondo eramaten eta kirol gestio hontan. Eta beste horri guztiak hor dabiltza hitz egiten eta nik uste dut bide honeti doazela, beraz nik uste dut denbora gutxien eukiko da albiste. Sentsazionak dira, Bai, hori esaten didate, beraz oso pozik eta aurrera goazen deno batera. Eta imaginatzet, orduan, urran urtera begira, esan zenuten turragian pixkat zaila dela, baina imaginatzet gutxienez euskal talde bat ateatzea goi mailan, eta seguruna beste talde apal bat formaziorako bi talde mantenduta hori izango zara helburua, ez? Bueno, gure helburua betik izan da, sendotzea oin arte lortutakoak, ez? Eta hori da gure bidea, eta nik usteat Euskaldun txirrindularientzat hori dala bidea bai. Eta bi talde ateako zian, bat sendotu bat bestea apalagoa formaziora biden? Bueno, hori ikusiko da. Oraindik gauza asko daude egiteko, eta gain zabaldu da ate bat, ikusiko noraino iristen garen. Mi esker, eta sorte honen txulian, noski. Venga, eskerrik asko.